etorri World of Warship saio honetara, eta hau izango da Kongo itsasontziaren lehen saioa. Denbora askoren ostean Kongo gure izango da. Lehenengo itsasontzia desblokeatuko dugu edo, eta orain itsasontzia erosiko dugu. Diruz nahi Kongo abiltza. Eta esperientzia oraindik ez. Begira zelak itsasontzi polita. Bueno, orain Kongori buruz historia pur bat gainetik azaldu gizuet. Bueno, Kongo gerrauntzia hasiera batean gurutzontzi moduan izendatu zuten. Japoniar armada imperialaren Kongo klasearen burua zen, eta 3 arreba zituen: Ihei, Hiroshima eta Haruna. Ingalaterrari eskatu zioten itsasontzi bakarra da, eta izena Osakako mendi bati zor zaio. 1913an 1913ko abuztuan eskatu zuen, eta eskatu zuten urte bereko azaroan heldu zen Japoniara. Egin zizkioten aldakuntza garrantzitsuengatik gerra untzi bilakatu zen. Bigarren Mundu Gerran lehen untzitiriaren 3. mailan zegoen gerra untzien bataioian. 1942an Britaniar itsastropa txikitu zituzten erasoan parte hartu egin zuen. Urte bereko gainean Midway batalian parte hartzeko zorian egon zen, baina aurretik jasotu zuten porrotengatik atzera bota zuten erasoa. Kongoro beste zenbait borroka hauek izan ziren: Santa Cruzekoa, Guadalcanal lehen eta bigarren bataila, eta Leyte Golfoan. Honetan Yamato, Haruna eta Nagato egon ziren. 1944ko azaroan 21 gerra untzien 3. maila eta lehen erasoaren talde moduan detektatu izan zen, eta erasotu eta 2 ordura aurperatu egin zen 3 torpedok jota. Hau da gure lehen gameplaya Kongorekin, eta ikusiko dugu zer moduko bataia izango den. Bueno, bi itsasontzi horien eskolta izango gara. Eta ea nolako emaitzak ematen dizkigun. Etxai ez dago ningutik, ze ariak harrapatzera joango gara.
A ber, gure su potentzia frogatzera joango gara. Bueno, ez dago txarto. Ja, 2 segundu horiek izan daitezkela hemen erabakiorrak. Nahi kurrunetik eraso dezakegu. A ver. Hain urrun ez gara heltzen, baina bueno. Zedaria gure ganatzen hasi gara. Bereik A puntua daukat eta guk B puntua. Kongo bere nivelik edo maila altuen ere igotzen ikusiko duzu saio honetan, ez dakizen bat kapitulu izango dituen, baina bueno. A ber, hor dago akorazatua, baina ez gara heltzen. Baina B puntua garatzera joango gara. Bi fragatu galdu ditugu. Arraltzen gara. Hori ere hendik ez gara heltzen, Esungo gure itxasuntziak, gure itxasuntzeltzen direnak, gure ara erosi berra dago. Eta ez dugu modulik ez horrelako ezertxo ere jarrita. Punta lortzea garrantzitsua izango da. Itxasontzi hori suntzitzea. Anima mutilok. Kainoiak onda puntatu. Ze puntua lortu dugu, puntuak. Benetan. Horra.
Gure basea defendatzen egongo gara. Normala den legez. Baina kainoiak apuntatzen duten eta fragata hori suntzitzen saiatzen garen. Erden hortik. A ber, beste kainoa falta zaigu hor. Horrantza zoaz. Zakit helduko garen edo ez. Baina, bueno. Gu biratzen jarraituko dugu. Askotar izango zara, baina zu potentzian ez nauziro hasiko. Lehenengo itxasontzi handiak suntzitu beharko genituzke. Animo kainoiak ba. Ja, bueno. Nire ganaz da heltzen. Eta ez dugu eman. Ez. Gure leku hau defendatuko dugu. Torreterako, hemen boltak ematen egongo gara. Hemen, adibidez. Askarrak direz, baseatuko gara. Bade dorrunen egiten. Horra adibidez. Behar badaltzen gara edo behar badaz. A ver. Akorasatu hori. Ez gara heltz. Horretara bai. Guk erabiliko dugu egintza. Ui, utxigatik ez diogu eman. Seis segundos, bueno. Horrona oraindik, Vale. Horrantza. Gutxigatik alegin du.
in sight. Our victory is in sight. Ba ez gara heltzen. Bueno. I need fire support. Concentrate fire on the enemy warship. Ja, ben ez heltzen. Hortik, hau ber, zuzunan zaude. Ez. Zure gana joango gara. Battle ends in 5 minutes. Maitza santzi hori. Ja, baina hori erraza suntzitu daiteke. Suntzitu erraza esaten da. Bueno, izan da gure partida kongorekin, nahiko puntu asko lortu ditugu lehen izateko. Eta hori izan da dena lagunok. Hurrengora arte.